Familia guztien laguntzari gabe, hau ezin dugu egin. Guztiei eskerrak eman behar dizkizuegu ekarri dituzuten eskulan, barazki, tresna zar, engatik, beti norbaitei eman behar dugu aipamen berezi bat. Noski ere eskerrak antzatarrei, berriro ere aurten ere gure Trokelio eta Rosmerita ekarri dizkigutelako eta beste ekintza gehiago bat jarri dutelako azokan. Eta orain gehien eta horren zain zaudetena zozketa
kantatuko dugu, ezta? Txerrika, eskerrak ez dala benetazkoa, Eta gure bakailu eta txoizua. Bueno, hasiko gara zozketarekin, aurten modu